Eskerrik asko danoi etortiarren gazte ume zein heldu, gaurko eguna berezia da nondako? 50 urte honetan almenetik pasau dien ikasle, irakasle eta gurasoen topaketia izetiaz gain, beste 50 urte irudikatzeko ahalmena ikusten duelako. Ahalmen darako gudanon ahalmen. Ahalmenen daukagu etorkizunean eragiteko ahalmena. Ahalmen dugu euskaraz bizi eta euskal kulturaren eragile izateko ahalmena. Ahalmen dugu elkarrekin gure herriak hobetzeko ahalmena. Ahalmen dugu beste 50 urtez jakintza transmititzeko ahalmena. Ahalmen dugu ingurugiro naturalean hezitzeko ahalmena. Ahalmen dugu elkarrekin egin eta ekiteko ahalmena. Ahalmen